Zarauzko udalak, 36.785.918,40 euroko aurrekontua onartu du 2020 urterako. Aurrekontu honen ardatz nagusiak, alde batetikan EAJ-PNV eta PSE Euskadiko Ezkerra alderdiek lortutako akordioa izan da, eta bestalde baita ere elkarlanean ez bakarrik politikariak, baizik eta udaleko hainbat departamentukin denon artean osatutako agintaldi plana izan da. Ardatz nagusiak bi horiek dira, eta gastuen ikuspegitikan, kasu honetan, 2008koa, bai da helburua egonkortasun bat lortzia, bestalde elkarte eta taldeek lortzen dituzten diru laguntzak bermatzia, eta nola ez, inbertsioak ere sustatzea Zarautz oraina eta etorkizuna garatzeko. Ikuspegi horretatikan, azaldu nolabait, inbertsio ikuspegitikan alde batetik gaur egun martxan dauden obrai jarraipena emango diegula, besteak beste, Lizarriko kirolpista amaitzeko, musika eskolaren erosketa, torreoia, bestalde asfaltatze plana, eta asfaltatze planarekin batera ikusi beste hainbat inbertsio ere bideratzen direla mantenurako, herriaren mantenurako, eta proiektu berri bezala aipatu alde batetikan aurten nahi dugula udaltzaingo berriaren egoitzarekin hasi, bestalde Astiko aizigunea ere nahi dugu aurten ere martxan ipini, eta autokarabana gune berri bat ere garatu nahi dugu. Orduan, guzti horiek kontutan hartuta, izango litzake nolabait inbertsio garrantzitsuenak. Ahaztu gabe beste hainbat inbertsio, bai kulturarekin, modelo aretoa ere hornitzen jarraitu behar dugulako, ingurumenarekin, gero Gloriak azalduko digun bezala, eraztun berdea, arboretunan, egutegia, horiek ere garatu nahi ditugu, eta hezkuntza, dakizuen bezala, udalari dagokio baita ere herriko eskolei eraikinen da mantenua eta barra, eta horre ere, inbertsio garrantzitsuak egingo ditugu aurten. Aipatzeko, aurrekontu hauek zerbait baldin badaukate dirala herritarrekiko begirune berezia, eta gastu politika sailkapenetikan aipatu podiumean ditugula alde batetikan kultura, 4.600.000 eurokin, gizarte zerbitzuak eta gizarte sustapena 4.500.000 eta kirola 4.250.000 eurokin. Horiek osatzen dute podiuna eta horien atzetikan, baina oso jarraian ere ditugu herritarren segurtasuna eta mugikortasuna 4.200.000ekin, etxe bizitza eta erigintza 3.800.000ekin, eta zerbitzu orokorrak, udalak ematen dituen zerbitzu orokorretan, beste 3.250.000 euro. Hezkuntzan, ia 2.500.000. Ingurumenera, 2 milioi. Beraz, ikusten dezue aurrekontu hauetan, zer nolako gizartekintzako apustua eta inbertsioa dagoen, udal gobernu honen helburua da hildo horretatik jarraitzea. PSE udaltaldearen izenean, aurrekontu hauetan izdatuta dauden linea nagusiak azalduko ditut. Lehenengoan, azpimarratu nahi dut, emakumetxea proiektua martxan jarriko dugula, behingoz. Ja obrakia bukatuta daude, baina oraindik ere lanak amaitu behar ditugu, inbertsio importante bat egin dugu bertan, eta proiektuetarako bertan, proiektuak garatzeko Zarauzko emakume guztiekin, 58.000 euro diru partida dago gure aurrekontuetan. Eta hortaz aparte, bertan martxan jarriko ditugun proiektuak eta departamentuan jarrituko ditugu hildu nagusiak aurreko urteetan bezala.
Bestetik, ingurumenaren aldetik, ingurumenari garrantzia handia eman nahi diogu, legealdi honetan ere bai. Horretarako diru partida bat egongo da inbertsiotan lur zailak erosten jarraitzeko. Baita ere oso garrantzitsua izango dira hurrengo urtean martxan jarriko ditugu 2 proiektu. Bata da ja hasita dago, zera da Tejeriako Altzadian, berreskuratze lanak hasi ginen eta orain jarraitzeko asmoa daukagu, bertako basoa berreskuratzen eta bide bat sortzen. Hiritan ere proiektu bat garatu nahi dugu ingurumen departamentutik, behin ur agentziaren obrak bukatuta egonda, proiektu hori obra horiek oso garrantzitsuak izan dira ingurumenaren aldetik ibaia naturalizatzeko eta jarraipena emango diogu hirita ezegunea berreskuratzeko proiektu bat egiten. Bestetik baita ere aldaketa klimatikoari aurre egiteko ekimenak martxan jarriko ditugu. Emergentzia deklarazioa onartu genuen batzarrean eta bertan ja aldaketa klimatikoari aurre egiteko plan bat egingo genuela zehazten genuen. Kutsadurari aurre egiteko ere neurriak hartzen ari gara, asmoa daukagu kutsadura atmosferikoa neurtzen hasteko. Zarata kutsadurarekin ja hasi genuen lanarekin jarraituko dugu. Hor daukagu ekintza plan bat, nun zehazten dira hainbat ekimen, martxan jarriko ditugula ja hurrengo urtean. Eta plastikoak murrizteko kanpainarekin jarraituko dugu plastikoen kutsadura baita murrizteko. Beste aldetik, lorazaintza departamentuan baita bultzada bat eman nahi diogu lorazaintzari, arboreto eta negutegi 2 proiektu berri martxan jarriko ditugu, udal baratzen inguruan, arboreto proiektu horren barruan zuhaitz landaketak egingo ditugu, eta negutegi bat sortuko dugu gure lorazaintzan erabiltzeko erabiliko ditugun landareak sortu ahal izateko bertan, hezkuntza helburuak ere badauzka proiektuak herritarrak sentsibilizaziorako. Agenda 2030 garatzeko baita diru partida bat daukagu, aldaketa klimatikoarekin lotuta, iraunkortasunekin lotuta batez ere, eta garapenerako lankidetzan jarraituko dugu aurrekontuaren 0,7% destinatzen eta ONG proiektuak babesten. Agintaldi honetan jasangarritasuna, herritarren parte hartzea eta ekitatea izango dira ardatz nagusiak. Eta hori lortu ahal izateko, besteak beste, proiektu oso garrantzitsua nahi dugu aurten martxan ipini, eta da plan estrategiko bat garatu nahi dugu. Plan estrategiko horretan ere inbertsio importante bat egingo du udalak, eta plan estrategiko horren baitan nahi dugu hain justu baita ere aniztasuna, herritarren parte hartzea lortu, gaur eguneko zarauztik etorkizuneko zarautz hori definitu behar izateko.